Gaurko gonbidatuaren lana azaltzeko, esaera zar bat topatu nahi nuen eta liburu hontan topatu dut. Entzun. Bistatik urruti, bihotzetik urruti. Gure gonbidatuak horren kontra egiten du. Gertaerak hurbiltzen ditu gure bihotzetik gertu izateko. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Zier Sánchez, ongi etorri zen moduz. Ondo, primeran. Ondo, iaiz, kasetaria, erreportaria, baino ikire ogibidia nola... Ba, neuretzan neure lana da emozioa, pasioa eta oso garrantzitsua da kontatzi jendiari zerari den gertatzen. Eta lekuko hitzakin, lekuko zesango guan? Ba, kasu honetan, klaro, egon nintzen Aitamarin, eta bizinitun kriston esperientzia, egon nintzen erreskate lanak horiek ikusten, eta orain, 5 mini dokumental egin ditugu. Ona, orduan baian izan izela lekuko esatekena, ez da? Bai, oso importantia zen, han egotie gero obi hau kontatzeko jendeari. Obio, hobeto, eta benetako histori kontatzeko, ez da? Bueno, zukalden zemuz moldatzeaiz? Bueno, ez zain ondo, baina jan primeran. Baina neure gauzek eitzen ditut. Bai, ikusiko, Lukainka eta Barazkikin pisto antzeko bat ingo deu. Eta gero lagungarri bezala, hemen Euskal Herriko txistorra txapeldunakin brotxeta bat, eta patatakin oso berezia. Ondo ibiliko gaitu, ez da? Jaten, danetik. Danetik. Ez dago problemari. Saio, bikaina dator, eta adi gauzak garrantzitsua kontatuko dituta. Bueno, Asier eta laguna, garatuko dizuen nundik noa ebiliko gean, ados? Bueno, azteko eta behin, ingo deuna da hemen, lapikuan, Lukainka pasatuko deu, sigortuko deu pixkat, gorritu eta aterako deu. Eta bertan, gero Barazki gerretzen jungo gea. Baratzuriakin hasiko gea, gero botako deu tipula eta piperrak, alberginia ebre bai, gero tomatia raiatuta, ez dian ikutu emango dio gozotasun punto bat emateko, eta erramua ere bai botako deu puxetat. Oiten aia murrizten danean, eta esan duen bezala pisto bat bezala gelditzen danean, orduan ja, Lukainka botako ditugu barroa, azkenengo ikutu emango dio, eta hori izango gaurko plateran oinarria. Eta lagungarri bezala, bi gauza ingo ditugu, bat, esan dizueten bezala, Euskal Herriko txistora txapelduna, Aritz Arteagak ekarri digu, eta nola ez, Arteaga aratek itikan, eta hemen txedakau. Eta horrekin ingo deu, gazta pusketakin, eta txistorra pusketakin, brotxeta batzuk ingo ditugu. Txistorra, gazta, txistorra. Txistorrakin hasi eta txistorrakin bukatu. Bi gazta artian, eta hoi ingo deuna da gero. Pasa, irinetik, gero arrautzetik, eta hemen dakau, hartu opila, hau ingo deu, birrindu, nahiko txiki utzi, eta orduan, arrautzetik pasatzen duenean, bertatik pasako deu, eta frigitu, eta horrekin gehatuko kurruskari, bale? Hoi, errezeta berezi hau. Eta beste esan deuna, patata berezi ingo deuna, patata hau egingo ditugu, zuritu, raiatu, eta bol hortan botako ditugu zuringuak. Arrautzan zuringuak. Eta hori ingo deu laberatu. Laberatu ostean, 10 minutu edo horrela, ingo deu, atera, jarriko dio gazta, irugilarra, eta gorringua. Eta azkenengo 5 minutuak labea. Orduan izango gure plateran oinarria, borotxeta pare balaguntzeko, eta opiltxo hau, ikaragarri. Ondo ziok. Bueno, lagunduko diazu, patata, zuritu, eta raiatzen, bale? Gero ingo deu zuringua gorringotatik atera, eta gero ja masatxoa ingo deu, laberatzeko. Ingo deu hementxe laberatu. Vale? Ingo dugu hemen labeko papela jarriko dugu azpin espeatzeko, patatak hemen zuringokin, eta labea. Bere bai botako dio gatza eta piper pixka, bale? Emango izu zurigailua, zuritzeko, eta nola ez, aurre jatzeko, bai, ekin lanari. Oso ondo, eta nik hasiko naiz gorritzen Lukainka, eta gero Barazki mostutzen. Bueno, Asier, informatibotan ikuste zaitugu egun bat baita bestia bai, eta Aitamarin eman zenu kampaina bat, nola esaten da? Bai, misio bat. Misio bat. Egon nintzen, 8. misioan. 8. misioan, bale? Eta izan zen misio oso
oso komplexua eta potentea. Bai, Lau erreskate egin genitun, Ados. eta normalien, urentza bai, Aitamariko jendie bebai izaten zan dagoen. Inoiz ez dugu bizi alakorik, lau erreskate Benetan, oso komplexuak eta bigarrena batez ere izan zen ikaragarriz, Gogoratzen dut, batean, karo, heltzen zen abizua, Bai. eta heldu ginen tokire, baina heltzeko patera aurkitzera, igual, oten zangari zen, igual, 5-6 ordu. Goizaldien, ordu bitan pentsa, batean pi, eta danak korrika, ekipamendua ipini, kaskuak, eta dana, eta hasi bilatzen, eta heldu ginenean tokire, han zegoen ja Libiako polizia, guardakosta libiarrak zeudenan, eta horrek zer esan nahi zuen, libiarrak heltzen ziren harinau, hartzen daui eurek errefusiatuak eta berriz bueltatzen dituzte euren herrialdera. Eta han bueltatzerakoan, priziora berriro, kartzelara, eta berriro, zerotik hasi ordaindu beste mafia bati, berriro beste batera, orduen, eta azkenien, ara heldu, onzan ditzen ja guardakosta hauek, eta jende hasi izan dan botatzen euretara. Baina... Zuek harrapatzeko eta zuekin jurteko, ez da? Geugaz etortzeko, baina izan zen, karo, aldatetik polizian, geu bestalde, jendea help, baina nigo nintzen... Zer momentu gogorrak, ez da? Oso. Ego nintzen, ezin, eski oraindik ezin jota aztu irudi horiek eta aldarri horiek. Ez da? Ez que egia esan beti hemen entzuten dugu, paterak iritsi dira, ez dakize iritsi da, ez dakize gertatu da, baina handikan beste erabatea bizi biherria gauzak, ez da? Eta inoz ez dakizu ikusten dituzu irudi horiek eta horregaz gelditzen zara, baina zer dago horren atzetik, nondik datoz pertsona hauek. Hirugarren erreskatien, juten zan dizen familio zuek umiekaz, eta dana, zegoen emakume bat, 3 umekaz, eta berak esaten zan dago, neure semie da, autismoa dauka, eta han, Libian, da animalia bat, eta baztertuta dago, eta nahi dut, bai ala bai, handik infernu horretatik ateratzea. Eta, dokumental hauetan ikusiko dituzuen gauza da diez. Eta esaten desun bezala, han egon, eta han bizitzen desun erara, beste gauza batzuk geldituko zaizizu gorputzian, ez da? Baina, beti okinzo, neure haitze da arrantzali, eta dauten da Afrikan, eta neu txikitatik beti okinzo lotura hori, eta badakit zer nolako gauzek ari diren gertatzen beste herrialde batzutan, eta oso pozik nau, eta asko baloratzen dut geure biziz hemen. Eta jende asko Eta han adibes Libiatikan zertaz igeste zuten behaiek? Esaten zu infernu hortatikan, ez da? Batzuk, ume berezik dazkaelako, beste batzuk... Han dauz, batzuk ziren Libiarra, beste batzuk eritreakoak, eta subsaharianoak. Eta orduen, karo, batzuk, gerra batzuen gandik iez egiten dauie, beste batzuek, ezin dute euren ogibidea egin, ez ezer, dauz gerra txikizek, eta... esaten baterako. Eritreakoak, karo, hartzeko patera hori egiten zan dauen kilometroak eta kilometroak herrialde batetik bestera pasatzen. Kostaino iritsi arte, ez da? Hori, eta Libiara helduta eurek subsahariarrak ziren batzuetan esklabu bezala hartzen zan dauen bebai. Orduen, eta, zer esanik ez, bortzatuta emakume gehienak, ibilbide horiek izaten dizelako oso gogorrak. Batzuk okitzen zan dauen tiroak, azalien, amabost amala urteko gaztiek eta kolpiek, izugarrizkoek, poliziak emandako kolpiek eta mafiak emandako kolpiek. Orduan gogora. Ez gara enteratzen esertaz, iaia esate bateako, ez da? Azkenien bakizu, hori ari da gertatzen Mediterraneoan, hemen onduan, Europan, eta hori ez dakigu, orain ari da gertatzen. Gaina, guantxe bertan ere bai, ez da? Guantxe, atzo, ezi, bihar eta une oro guri bai. Erropa berriak erakusten, futbol partiduak, eta ez duen realitatea erakutsa askotan, ez da? Realitatea hori da, eta bazkok ez dute ikusi nahi, edo besta alderantz ikusten da hoie. Ez da reza, eta segureni etzien dauzena bebai, okingo da hoie seme alabak, eta klasien bebai okingo da hoie subsaharako jendia eta gaztiek, eta ez dakizie, igual, euren familizek, haulan etorri izan dizen. Eta umie bebai,
neure lobiek esaten dozti, jo, Asier, eske, hau zer da, zeitzik dauze hor barkuen, zeitzik dauze negarrek, zer pasa, zeitzik ama hori eta homiek, eta, klaro, azaldu behar zaie bebai gaztiei, eta erreportaje hauekaz, ondo dau, bestera batera dauelakon azaldute guztiz, neu, dana itzen zandoten hau negaz, Joseba. Hori dekire erraminta zatean. Nire erraminta, laneko erraminta zen telefonue, danengoen bakarrik telefonugaz, eta dokumental hauetan, bebai dau dana kontauta, hola, telefonoz dana oinze, eta pantailan bitartez, bakizu orain danak dauz igual, TikToken, Instagramen, kontatuko dugu, bertoko tragedia eta ari dena gertatzen, eta Aitamariko misio hau, beste modu batera, informazioa... Zure telefonoko biziotikan, ez da? Zure biziotikan esate bateako, ez da? Bai, gure biziotik eta beste hizkuntza bat erabilita, bai. Eta adibidez hor, balda momentu gogorragoik patera horietako bat urbildu, ureta bota ez duelako nahi beste poliziakin berriro behin lurraldea jun... Zen momentu gogorrak, gogorrena izan zen... Gaina impotentzia bezala sentitu behar dezun, ez da? Zen ningoen hori, grabaten eta aia negarrez, baina eske... Hori, oiuak ziren, baina ikaragarrizek, euren oiuek eta aurpegizek, neu beti ikusten zandoten, eriotzaren aurpegiz da hor. Eta ikusiko dituzen irudizek, eske dauz ezin heldu eta bat erdi total duzan dan, eta hor, pentsa, barku baten, itxasor dizen, erizaintza oso txikize, hor, medikue voluntarioak, azkenean da tentzio ikaragarrize, eta gero, baina buelta eman eta hartatu. Azkenien da hori salbatu euren bizitza. Azkenian gora etorri bertzea, zatikan behai bai daudela gaizki, eta zu laguntzeko zaude, ez da? Baina batzutan, hasta bera etortzezea, ez da? Ia, osea, zaila izan behar dure zure nortasun hori mantentzia, ez da? Bai, gero, klaro, euren aurrien ez tozu erakusten dana. Claro. Zeus zauz hor, tente eta beti indartzu, baina gero, klaro, gero danak duzeniko, oera ez han eitzen zandaugien roan eta popan, baina gehu juten zangari zen, oera korralillo baten antzeku zen proan, geunden 5 lagun hor, baina zen, pentsa gure logela igual, handik hauna, eta litera oso txikizek, hor kamarotien, eta neure hoize, nik ezin zandoten ez da bezu ebeze luzatu. Hor geunden, baina... Egurrezko kaxa bat bezala, ez da? Hori zartu, bai. Eta, klaro, momentu hortan ja, gure artien ateratzen zaniren emozio guzti horiek. Nolatan juntzinan area? Nolatan okurritu zitzaizun o prestatu zenun histori jau? Nolatan juntzinan? Klaro, azkenien, ETV-ek esan zandozten, joe, Asier, egogoratzen dute egun horretan galderi izan zan. Marieten zara zeu barkutan eta dino, Marien normalien ez? Hauri, neu juten nahi bermion, txalupan eta on nahi txikitatik beti barkutan aitzegaz eta haulan, baina, klaro, zeitzike dinoztazu hauri. Ez igual. Ez uan oporretakuteko belero baten, ez da? Hauri. Eta azkenien dinozti ez gauzieda, ia nahi bazun Aitamariko misio baten jun, baina ez dakizu noiz zenbat egun, zenbat denporango zarenan, eta noi dino, neu prez nau kontateko. Pentsatu inberri izan nuan, o momentuan esan nuan baiezkoa, o nola izan nuan? Esan nun baiezkoa. Momentuan. Hori justo zegoen neure anaize eskontzeie eitzeko, eta izan zen eskontza egun baten eta hurrengo egunien alde, korrika. Esperientzia bizi guan, eta honea bentsat ekarri guan informazio pila ire telefonuan, berri eharrak eman zen ditune bai, ez da? Eharrak ez gogorrak. Baina, emetxe gaude guain zukalden, ez da? Politzena izan da, klaro, lehenengo aldiz bebai, dokumental hauetan ikusi dugu gaur egun non dauzen errefusiatu horiek. Orduen da, beste pauso bat. Ona. Hemen bagoaz, barazkitxo jarritugu martxan, ikusi zuen bezala lukainkai eman dio vuelta eta vuelta, patata guantxe ingo deu birrindu, eta zuringokin jarri, gero laberatzeko. Eta bitartean jungo gea, Gazteluko ostatura. Ikusiko zuze gauza goxua, forestatu duen bertan. Guazen area. Egunon Joseba, Maite eta Nuria gara. Gazteluko ostatuan gaude. Ongi etorri.
Gazteluko herrian gaude. Tolosa aldea kokatuta dago. Eta oso herri txiki bada. Gaur egun, 170 ingurun biztale ditu. Gazteluko ostatua herriko epizentroa izango zen. Gure bezeroak herriko jendea da, eta gero mendizalek asko ibiltzen dute. Baita ere, ondoko herrikoa bizita handia egiten dute. Gure sukaldaritza tradizionala da. Bertako produktuerekin eta kalitatezko produktua. Lan egunetan menua daukagu betikoa etxeko indako aljana, asteburuetan daukagu gure menua diapiska berezia hemengo produktokin. Bai babarrunak, bai oiaskoa, baserriko oiaskoa, eta baita ere ematen dugu aukera arraia pixkat. Eta kuriosidade bat kontatuko dizuet. Ostatua ez da taberna bat bakarri. Hau ere herri kirole museo bada. Hemen ikusten dezuen bezala argazki pila bat daude. Eta argazki bakoitzak QR kodea badauka informazio gehiago lortzeko. Gazteluko herriak izan ditu segalari oso famatua. Besteak beste, Jose Gabirondo Euskal Herriko segan txapelduna izan zela. Eta horregatik, herrian sega eskola bat dugu umentzako. Eta eskola honetan 15 ume ingurun daude. Eta ostatua eta museoa ikusi ondoren, sukaldea jungo gea, 11etako goxo-goxoa prestatzea. Ni Nuria naiz, Maite naiz pa naiz, eta hemengo sukaldaria naiz. Prestatu behar dugu gure 11etako. Gazteluko herrian famak handia daukala. Horiek dira gure ingredienteak. Dira patatak eta arroltzak hemengo bat dira, baserriko hortan dira, eta gero daukaguke bai txistorrak eta piperra gorrik naparraldea dira. Gu, uztailan, etorri ginen ostatuen. Hemengo jendea dago oso pozik gurekin. Zergatik ostatuak 8 urtez zegon itxita. Mendizalek etorri dira, voltatxo ematea eta hori, eta baserritarrak bai. Joseba, hemen daukazu gura 11etako ederra. Nahi baizu etorri probatzea, hemen gaude, Gazteluko ostatua. Hurrengo arte, aio, Joseba. Aupa Maite eta aupa Nuria. Oi bai eharra osarilla, ai ama, eta ze museo txopolita, Kristona. Kristona, epa, junbiarko dugu horrea bisitan, eta egun eharra pasatzea. Bezarka ondi bat, eta zoke bai etorri honean zuenian. Bueno, hemen txeparazkik, murrizten ari zaizkigu, guantxe botako dugu piperrak, erramu alberdina, eta gero tomate raiatua. Zaino gozu, Usaia idak hemen, eharra. Bueno, hemen bai, patata raiatu dugu, eta ingo diakenek, betu, sekula banatu alditu gorringo zuringo tatikan. Postre bat eitzeko, baina horrein dela asko. Bai, bueno, venga, truko bat. Erresa, ingo ekenadek hemen jarri, eta inberekenak iriki ja erdila goraka. Orduan ja beha oletekenian ja zuringo pixkat eroringoa. Gero, bestea pasa. Urrengoa pasa, kontuz beti, ez pintxatzeko, ez zulatzeko, zatik hau gero gainen jarriko dio, bale? Eta hemen lagako ditugu irugorringoak prestatuta, botatzeko, hemen izan duen bezala piperra eta gatza pixkat, eta ingo dituzu gero goiara batekin, jarri hemen txe 6 madalenatxo bezala, bale? Beitu, gauza bat gehiago inbiar dezu. A ber, denbora emateizun, bestela ni lagunduko esut. Ingo deuna da hemen, beitu. Ingo deuna da hemen. Esfera erdi bat, horrela. Txak, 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 eta txak. Eta gero hau, oinarrian jarriko jo horrela. Bale? Hori da ideia, bale? Gero patata jartzen deunean, gero ondo ateratzeko, bale? Venga, holako bostin behar dituzu, eta hoi txukun jarri. Gatza eta piperra hemen, bale? Eta aita marin, guen dela zen bat egon zinean bertan? Honintzen udien, ekainien. Udan, pasadan udan? Pasadan udan. Biko udan. Hauri, eta bazkenien emeretzi egun itxosuen bertan. Itxasuan, emeretzi egun, lurra ikutu gabe, itxasutik, bale? Baina hogeta bat egun bazieratik, Mallorcatik atera ginen, eta gero Siciliara... Bueno, Italia beiko irla horta, ez da? Siciliako portuen baimena emon zandozkuien, horra juteko. Vale. Eta bazkenien, karo, gero, jarraipen bat egin dut batzuekaz. Errefusiatu batzun jarraipen egin dezu. Hauri, normalien, inoiz ez dakigu zer gertatzen ari den, euren bizitzagaz, edo bueltatzen badizen, edo azken igual,
problemak adazu badakoien Vale. poliziagaz, eta kasu honetan, ez da izan erraza, baina hiru errefusiatuekaz itzein izan duten. Udara honetan erreskatutako hiruen jarraipen egin dezu. Hauri, eta Vale. politxe da eta ikusiko zuie hor dokumentaretan non dauzen gaur egun, eta Bai, jakitie, ondo dauzela. Egun harreman estua dakazu behaiekin. Bai, eta orain, karo, dokumentalak ikusi daui, ez da eurepe komentatzen daui, eta bai, neu ze ona. on nintzen hor, eta hori hola da, eta ari da gertatzen. Claro, osea, behiek laguntzen Eta dizu zabal- jarraipen hori ematen, eta behien eta ikutua bai, ematen, ezta? Eta azkenien zabaltzen bebai, eurek bizi izan dakoa, familiz dei kontatzen, eta Vale. azkenien dinozui, hor egon nintzen neu erdi hilze, eta Aitamariko jendi esker bizirik nau gaur egun. Ze ona. Eta adibidez, nola komunikatzen zate behaikan? Ze hizkuntzatan... Dana ingelesez, frantsesez, karo, Vale, bakotzak. vale. Baina, hori, kasu honetan, oso zaila izan da eurekaz otie eta pantaien bitarte zein dugu Vale, dana. vale. Hau formatua denez berritzaile eta modernuagoa badana da pantaien bitartez, eta esate baterako bat dago Italian. Vale. Eta Nola izena dute, zein dia oso esan alda edo... Bai, bada Fuat, Bai. eta hau dago Italian osabagaz, esan dozkun Vale. osabagaz Osa, bere dagoela. osaba bat antzeon eta area pulsan, vale? Eta hor dau jazira lanien, Ze ona. eta bestie dau erresuma batuan, Ah? Enok dako izena, eta esan Enok? Bai, Enok, Vale. eta hau, karo, hartu izan dagoen lehenengo patera bat, hori, Libiatik Europara heltzeko, baina, bigarren aldiz, beste patera bat, Hartu behar izan zuen? bai, Frantziatik erresuma batura egiteko. Orduan berriro ordaindu, Osea, Europa barruan ebai alde batetik beste akuteko ere badaude mafia Ba. hauek eta patera hauek eta historia hauek ordun, eh? Bai. Hau Eta da, nondikan atera zian, badalak izo, ze kontatzeu behar. berak, bueno, Igual askotan ikusko- dana ezingo du kontatu, ez da? Eurek ezin dabe kontatu eta geupez ez dugu ingo spoilerrik. Ja. Ia, jenti bai Vale. dokumentala Ados, ikusteko. ados. Baina esan dezaket, hori, gaur egun dagoela erresuma batuan, pozarren eta goguekin, jazide Ze bai hau hasi dela nien, eta eurekaz kontaktuan otie, ez da izan erraza, igual, hiru edo lau aste hona euren atzetik, zeitzi dinoz die, joa, ziren Claro. eskarain, lanien dao, Claro, claro. eta euren lanak badiez, hola, bapatien. Gaur hau, bihar bestia, hori. da hone aldui, ez da? Da hone heldu. Dana egin, Eta eta egin. zezan behar nizun, da hirugarrena, bata erresuma batuan, Italian, da bestia nun dago. Eta bestie da emakume bat, beran seme alabagaz juntzan dan, hiru txiki, eta Bai. dau Bruselan. Bruselasen, vale. Eta honek kontatuz, bueno, betiko esaten dao, zeuek izan zarien neure aingeruek. Hor nengoen, kasu hontan gainera erreskate izan zan, Bai. gauien, bueno, goizaldien, goizaldeko lauretan edo bostak aldera ja, heldu ginen horra, eta oso kuriosoa zen, zitzi, klaro, dinozu, gauien, zelan aurkitu patera bat hor, Itxaso erdian. itxaso erdian. Eta dauz, barko txikitzuek, zitzik dauz hango arrantzaliek, diez, Bai. barko txikitzutan dauz, baina ez dakizu, edo patera bat den, edo barko txikibet, eta azkenien, zu ez apurka, pizkanaka, eta bakizu zelan eitzen dabien abizuek, omon, zelan emoten Nola? dabien eurek abizuek. Karo, hartzen dabie telefonue, eta argizegaz, azten diez rafaga baten antzekue. vale. Eta hori ikusten dozu rafagi eta dinezu, hortik, edo auri izan bide, edo ondokue, eta bazuez apurke barkugaz, eta Aitamariko foko handizegaz, holan arontza. begire, eta azkenien aurkitzie, karo, bapatien hor 50 lagun, umiek, negarrez, bueno, izan zen oso fuerti. Oso fuertia. Nezga konturatzen zer daun munduan. Nezga konturatzen da. Bueno, eta Bruselasen dagoen emakume horrekin Bai. lotura berezia da kasu, ez da? Bai, zitzi, bueno, berak beti izaten dozte, joe, han pateran bakarrik neure seme alabekin eta batean sartu ginen Aitamariko lantza horretara, eta klaro, azkenian bertoko langileek diez, ja dana dakoie ondo estruktureta eta sartzen diez hemen eskina honetan Bai, eta igual bere tal. haien protokolotik ezin Bai. du gehiagi atea, eta inberdu behien. Eta, klaro, nek zukeinak beti esaten dozte neuri. Baina, zeu izan zinen, lehenengo pertsonie, azkenien, eta galetuztasun, zelan zauz, behar duzu zeo zer, eta eskua emanion, eta, klaro, bera oso fuerte agarra zandozten, eta denbora guzti zen. Thank you so much, I can't believe I'm well. Bizirik Ja. nau zeuri esker, eta gaur egun beragaz
dako tarremana, Ze ona, eta askotan ze bidaltzen doz, beran bideoek, seme alabekaz, gaur eskolan, non bizi dizen. Iretzako ere barruak bete inbiardik hori, ez da? Bai, eske, Bueno. inoiz ez tozu bizi alakorik, egize da, beste berri batzuk egin ditu dela, baina kasu hau da oso bereziz. Berezia, ez da? Ze ona, ze ona. Eta Ana eta Marin, zenbat lagun zinaduten lanian? Tripulazioan 13, 13, eta 10 batzuk marinera profesionalak, eta beste batzuk voluntarioak. Bai, ongo marinelen bat, mekanikoen bat, pentsatzen dut, ez da? Bai, hor, Sukaldarien bat. tripata sukaldari ze, hori bai, sukaldaria zen, bueno, Bai, ikaragarri ze. Sukaldariak artisten agia normalian. Bai, eta eskerrak. Eskerrak. Sukaldi hori bai, oso txiki ze, Bai, eta dana, zeu segurenik onzara barku baten noiz Bai, eta... baina esateko sukaldarekin ondo eraman behar dela, zera da ematen dizuna Bai. egatekoa, ez da? Zineu, klaro, beti amaiera azkena nintzen jatekoa, eskatzara juten, eta beti Zeu gordeta. platera, eta gero estrapurtzo bat, bueno, zeu zer behar baduzun, behitu ordako zube bai hau, ta hau, bai, Pablo zen sukaldari ze, baina, klaro, dana ondo lotute hori eskatzien, zitzik, klaro, latuek, bapatien, eta dana zegoen... Zua moitu iteana, balantzinakin, Armaiz bai, dana lotuta. kordel bategaz lotuta, eta behin, ekaitz baten erdizen gogoratzen dut, bapatien, neberie bai, atie igirita, pom! Dana lurrea. Dana lurrera, hor kristona montazatla. Ai, Bueno, barre batzu bai. Eta handik anzetorri zea, parranda iteko guakin ziontzen, zamen dabadaban egontzea, donosti, nondunen, Festival batetik edo, bebe kalaifeko. Bebe kalaifen egontzea da. Babitzu. Hau, danontzat, segurenik, hori, da diskoteka baten sarrera, edo festival baten sarreri, baina hau da barkuen oso gauza importantie. Normalien, eltzen dizeniko barkora eta egotzen dizeniko refusiatuak, dan hori emoten txoie, zinta hau, laranjazko zinta hau, eta zenbaki bet. Neure kasuan... 13 zergatik anitzen? 13 zenbakize EITB-ko eta neure zenbakize 13 marinela nintzelako. Vale. Eta Ni 13 zoze bereziak agania, bai. Ni 13 jaio nintzen, bai. Egun berezia da nerezako. Eta gero, bakoitza zeukan beran zenbakize eta da importantie, jatek orduen, juten ziren babazukaz, eta hor, jateko amoteko, zenbakize notie, zeu janzu, zeu esto zu janondino, eta gero, erizantzara juteko bai, medikuek jakiteko, behitu. Identifikazioateko. Bai, nan bat moduen denei baten antzekue. Eta bai, zer esan nahi duen honek argi eta garbi, dana barku hortan eta barku humanitario batean, danak direla bardinak eta inor ez dagoela beste batzuen gainetik. Dana gara... Dana zateak izakiak eta igualak, ez da? Bai. Ze ona. Bueno, hemen txirrik itxarraka, Baitu, hemen barazki dazkau martxan, guain tomatea birrindutako botako jot. Hor, aizia borobiltxoiek prestatzen, ez da? Vale, lagunduko izut guain, ingo deuna da patata hori gatza eta piperra bota. Vale. Martxan jartzeko, baitu hemen, barazki jaziliara dantzan, ingo deuna da, tomatia bota. Vale, eta aldi berian, botako deu estilla ere bai. Jateko zemuz, jana gozu eite zukaldariak, oze gauza Bai. Joe, zen, baina, bueno, eiten zan da behin kriston patata tortilla, baina marmitakue bai, euskal herrien moduen, etzien moduen, bai. Oza, behaiek euskaldunak diaia danak? Bai, bueno, denetarik ongari zen, baina bai, kasu honetan, zukaldarize, getzokua zandan, gero medikua, voluntarioa, bebai zen, justo, beran lenguzine, eta bebai getzokua, eta gero, izaskun arabakua, eta gero besti, kuenkakua, madrilekua, denetarik, kubakua. Maite mindutak zaude pixkate. Hori gintzo da, purtsu bet, bizotzen antzie. Ona. Bueno, hemen geldituko gea, hauesek betetzen, beteko ditugu horrelaxe, eta esan deun bezala, laberatuko ditugu horrela, 12 minutu. Gero, atera, 3 arrakasta eta gorringo, eta azkenengo 5 minutuak. Eta bitartian jungo gea baserrikora, Bilbora, eta bertan prestatzen du janari prestatua. Beitu ze gauza basuak.
Kaixo, Joseba, zer moduz? Bueno, Jon Casamaior naiz eta gaur Santutxu auzora etorri naiz Bilbon, hemen, baserriko dendan eskaintzen dutena, pizka bat ikusteko. Sartuko gara? Baserriko hemen darama urte terdi, eta nola sortu zen, lau lagun elkartu ziren, dauzkate beste enpresa batzuk, arrakastatsuak izan zirenak, eta ikusi dute, Santutxu dela oso aproposa ez, janaria eramateko, eta hori batez ere, hemen aurkituko duzuna da, benetako janaria oso osasuntsua, ondo eginda eta maitasunarekin da gainera merkea, nik uste dut aproposa dela eta gonbidatzen zaituztet ona etortzera, frogatzera, zergatik ez? Ona etortzen den publiko gehiengoa auzokoa da, noski hori izan ideia nagusia, baina baita ere lan egiten dugu, gaur egun dauden aplikazioekin ez, etxera eramateko aproposak direnak, eta Bilbokoa bazerete zentrokoak edo auzo desberdinetakoak eskatu alduzue zabaltzen ari gara, printzipioz merkatua ere. Baserriko ezagututan ikuste dut Kristian ezagutzera goazela, sukaldaria, eta berak prestatuko digu oso plater goxo. Kristian, orain egingo duguna, albondiga batzuk. Mundu guztiari gustatzen zaizkion platerra, hemen arrakasta gainera handia daukatena, albondiga batzuk saltza espainolarekin, eta hemen ditugun osagaiak, ikusten dituzue, porrua, barakatza, daukagu tipula eta zenaria, gero ere daukagu aragi saltza bat, eta honekin egiten dugu saltza, eta hemen daukagu aragia. Egiten dugu nasketa bat, ardotxuriarekin, arrautzak, berakatza, pizkat perexila, eta ogia, eta esnearekin. Eta honekin egingo dugu aragiaren edo albondigaren itxura. Orain, egingo dugun lehenengo pausua, osagai guzti hauek nahaztu, eta gero aragiarekin berriz nahaztu, albondigak egiteko. Hemen baserrikon aurkituko dituzuen platerrak dira, betikoak, etxean egin aldituzuenak, eta batez ere, lantzen dugu produktu freskoak, herriko eta auzokoen osagaiak erosten saiatzen gara, eta beti, maitasunarekin egiten dugun platerrak. Badauzkagu, dilistak, indabak, ez dakit paella, txipiroiak, betiko janaria, denboraz justu bazaudete, nagusiak bazarete dozer gauza, behar izatekotan hemen etorri altzarete, benetako janaria hemen aurkituko duzuelako eta benetan goxo-goxoa delako, bai, Kristian? Claro que sí. Eta esan dako orain egindako nahasketarekin, orain nahasketa guztia aragira sartu, oso ondo, eta ikusiko duzuen nola hartuko dute behar duten tekstura. Eta albondiga egiten ditugun bitartean, salduko dizuet pizkat baserriko nola funtzionatzen dugun, ez? Hemen dauzkagu menu desberdinak, daukagu eguneko menua, eta gero badaukagu bi pertsonentzako menu berezi bat, eta gero badaukagu beste menu mota batzuk. Printzipioz daukagu talde menu bat, hau aproposa da beti familientzako, edo adibidez hemen jendea txokoetan elkartzen dela eta batzutan ez dugu sukaldatu nahi, orduan aproposa da menu hau taldea handietarako. Eta gero baita ere badaukagu beste menu bat, garagardotegi menua deitzen dioguna, berezia dena. Kristian, hemen dauzkagu geure albondigak bere saltzan, eta bakizue, Joseba, hemen Bilbon, Santutxu auzoan, goxo eta osasuntzu janai baduzue, hona etorri behar zarete. Baserrikora, bai? Agur, agur, urrengor arte, itxaroten zaituztegu. Ze itxura aragi bola horiek, Potentiak. Eharrak, sustantiakin, fundamentuakin. Horrela jarraitu, eta zandakoa, gugurian jarraituko dugu. Beitu hemen nola dakaun dena, Hemen ikusi barazkik, indeun pisto antzeko hau, nola dakaun. Bizkat dizuleziko naiz, pisto, pesto, gehu dena naztu iten naiz. Baina konturatu iten naiz. Dana dago zue. Dana dago zue, oidek. Eta hemen faltaz eguna da, betu ingoten ala erramu hau atera, beste erdila faltaz zait. Ez dakit nun dagon. Aber topatzen deten. Guantxe, azalduko mendikan, eta aterako ikusten deten nian. Mentxe. Vale, listo. Eta hemen txingo deuna dago hain, ja hemen. Barrun sartu, gure longaniz hauek, eta hemen txautziko du suba-suan, lasai, bukatu daitezen, ondo berotzia, eta dana txukun gelditzia. Hau menutziko deu, hau organikoa, eta hau, harrikua. Ni brotxeta prestatzen jungo naiz, lagunduko jasukero kurruskaria prestatzen, eta hemen nibihar diazuna da. Beitu, bat ingo izut. Gazta bota, hola, bildurri gabe, horrela xe, 3 gilarra, ni usten dut ingo deula
beitu, erditikan moztu, bai, erditikan moztu. Vale, 3 gorringo dazkau. Ez ditu nahi izan zuringo gehiagi ateak geho gabe. Orduan hemen ingo deuna da, bihatzakin nola pixkat zulua bezala ite jok. Eta gero ja hemen, iten deuna da, gorringo txua jarri. Lehenengoa. Tak. Vale. Hola, 3 gorringokin da 3 gorringo gabe, vale? Vale. Hoi zure kontu, eta ni esan bezala, brotxeta prestatzen jungo naiz. Bueno, eta lehen esan dezu, baina nun ikusi alda dokumentala, nun egongo da ikusgai? Balein dokumentalak dauz EITB nahieran eta YouTubeko EITBko kanalean. Vale. Review Aitamari, eta gero bestalde oso importantia da feedbacka ukitzie jendeagaz. Eta neure sare sozialetan abildua zier zangar, oral dauie idatzi, galdetu, eta oso importantia da hori. Bale, eta gero zuri jendiai gaine zure sare sozialetan zurekin alda egun harremanetan, ezta? Harremanetan, eta Asier, Sánchez aiz, ezta? Bai. Zangar zergatikan. Ba, Sánchez eta bigarren abizena. Ah, bale. Orduan bizak dauz tartute. Bale, bakizun ere amaginarre bat Sánchez dala, Zumaiarra. Bai, Sánchez asko da. Bai, asko da, no? Sánchez asko da. Isabelita Sánchez, hemen dikan bezarka da hundi bat. Ondo. Eta gero, bueno, dauz 3 dokumental, mini dokumental, 10 minutukoak diez euskeraz, eta gero 5 dauz erderaz. Vale. Eta asmueda, ingeles ez bai. Bai, Eitzie. Garrantzitsua igual, ez da? Mundu mailan ondo irikitzeko eta danei... Errefusiatu asko esan dozkuie, nahi ditugu euki eta hau zabaldu eta, klaro, ikusi dugu hau ez dela bakarrik Euskal Herriko kontu bet. Argi dago, hau dela... Mediterraneo guztiko eta ia mundu guztikoa, bai. Eta orduan, ingelesez eta hori dana zuek ere bai ingo zuen martxan jarri? Bai, azkenien, EITBek egingo dau eta azpirituratu guztize. Eta, bueno, interesa bai, jende gaztien edo ezitzaien artien. Hau da, deitu dozkuie instituto batzuetatik eta ikastetxe batzuetatik, juteko azaltzen eta igual, Aitamarigaz, juningo gara hitzaldi batzuk ematera, eta kontatzeko Ze garrantzitsua, ez da? Hau gainea txiki-txikitatik jendiak eskolan ja ikasi dezala, ez da? Bai, azkenien hori, euren artien bebai, badago jendea, igual kanpotik etorritakue, eta jakin behar daue, nondik datozen bebai. Claro, nondik noa ibili dian, nondik datozen, eta ze laguntza bihar duen danon artean, ez da? Guk galai baten zenbat euskaldun juntzan Ameriketa, eta zenbat ibili gea hortikan, eta guen gu ondo gaudenean, honea ez da hemen guri utzi lasai. Ez. Ez, hori. Danok bat gea, eta danon artean jun behar gea aurreaka. Eta jakin behar dugu zer gertatu izan danan, arrotzie badue... Bai, bestela dantza gungoa. Guain mantxo lagatzen deun hor. Vale, oide egin jo bildurri gabe, zulotxua, eta hortxe jarri. Honi hemen noiz behinka hola pixka moitu, ezpeatzeko, eta jak suba-suba jarriko deu, hau aizaigu berotzen, onaiz, ona. Listo. Vale, hauei bai bota gazta eta irugei jarra. Ez da kabo arrautza, baina gazta eta irugei jarra kondo ingo dio. Bota jozu. Eta, hau izan da didezuk telebiztan indezun lan gogorrena? Gogorrenatirikoa, zitik azkenin izan da bizitza esperientzia bat, eta goti emeretzeun, eta intentsua, eta hor, itxosu erdizen, baina, honintzen COVID garaian, ospitaletara bakarrik juten bebai, eta hori izan zen gogorra fuertia. Jendia idazten, familizek etxetik idazten neuri zuzenien edo bera esaten. Neure familikue dau hor, ospitalien mesedez esaiozu edo emon animuek zeitzik ego ezin. Zuri ematen mezuak behaien gana iritsi izateko, Eta hori ez oso... Eta kalien bakizu, danak etzien, eta bakarrik bizpairu lagun hor kalien, handi kontaten, eta izan zen oso horra Bilbo irizia ikustie, utxik, Aste santu batean beti dagoela jendez bete eta turistez bete. Ni aste santu hortin flipau inun ensalautzen, bai. Nola da, beti aste santua iristezan, lehen da biziko izatea uda puxketa txiki bat bezala, eta erremende behitu eta maleko guztia utza. Eta esatezun, ematezun gerran geundela, hori gertatu da. Esatezun, zik gertatu da hemen. Eta gero bestalde, bateran itun abusu sexualen inguruko esklusiba bat, Bermion gertatu izan dana, hasi nintzen 5 kasuekin, eta gaur egun badiez 13 kasu konfirmatute, eta Bilbon beste 3, eta pederastak... Oizan irakasle bat izan zala, hola, zozentzun duen, bai. Eta pederastak berak gainera onartu dau, gaur egun onartu dau guztia, eta...
barkamen askatu die, eta hori kasu hori bebai izan ziren entzutea eta jakitie, hori gertatu izana, eta euren artien bez familien ez da hori etzuten ez da kontau, usten zan dagoen eurek dako jela kulpi gainera. Eta hori dana nola bizitzen dezu barrotikan? Hori dana nola eramaten dezu? Etxea eramaten dezu? Zaila da hori gauzak lanen ustia, esaten dugu, lana utzi behar da lanian. Baina olako gauzak gogorra pasatzen dianian, etzea, iristen, lana bukatzen eta, iepa! Azken Bueno, ezara... barkatu, lageratuko dugu, hau 5 minutu, 5 minutu, baina gutxo bestela gorringo dana gortuko zaizkigu. 4 minutu utziko dugu, gazta urtu dadila, eta gorringoa berotu dadila. Vale, hemen ingo deuna jarraitu bertuzut lanien jartzen, vale? Bai. Inbiar dugu gauzatxo bat. Hemen botatzen jungo zea, hartu hola eskukin, Bai. eta txiki-txikin, aldezun gehiena, horrela, eta horrela bota, vale? Hartu 2 o 3 bakarrikan, hola, pusketa hundik ez eroritzeko, vale? Venga, hoi zure kontu, nik hemen jauek, hemen dipasa, arrautzea eta horrea. Barkatu zeba moztu indizut, Ez, esan izun, klaro, azkenien gehu ezkarei arriskuek bez. Orduen, klaro, sentimentu hori bako zuz, eta neu nauen zeugaz bakarri berbetan, eta, emozionatu egiten naiz. Claro, normala da. Gauza horiek familikoa izate josunian, o beste gauza horiek komunikatu behar dituzunian. Neure familiek Ez da batere erresa, ez da? Eta txarto pasaten dau. Karo, barkuaz txarto pasan zan dagoen, ez dakizu zenbat egun zelan, inoizu hor dago hau bakarrik bebai. Ze museongo da. Inoiz ez da barku baten, bakigu zeitzik neuraitze onda eta bakigu ez dela erreza eta azkenin itxasoko jendiek dako azale... Beste grina bat, ez da? Eta esperientziari ez da erraza eta gero bestalde kontatzi eta hau da ja tragedia bat. Ba bai, bueno, zenba gauza bizi behar dituzuen, kontatu, eta gero, kontatzen zaizu zuri beti enolako gai gogorrak eta gustatzen zaizu, gai alaiak enkartze guri ez zaizu gustatzen. Bai, neu gainera barre asko itzen dut, eta neu beti dino, bueno, jute nahi bai zinemaldira, eta normalien 10 urte nahi zinemaldia kubritzen, eta bueno, beti esaten zatie, kulturako gaien mesedez edo sukaldariekin alnai egon bebai jateko eta probatzeko gauza politzen. Mesedez. Edo zer, neu pres nago edo zer eitzeko, baina egize da... Baina gustatzen zaizkizuelako gauza gogorrak bai bizitzia eta lagundu alizatia, ez da? Gustatzen zait, batez ere salaketa kazetaritza eta ikerketa kazetaritza, eta normalean gauza horrek beti duez lotute beti triskantza desente. Bai. Bueno, hemen ikusi zu, Ez, hola xe, ingo deuna da beitu hau, hemen dikan hola, jarri, pixkat, txak, eta zeitu ze brotxeta kurruskari berezia ingo deun, Txistorra txapeldunakin, arteaga garategikoa, beitu ze gauza bitxia ingo deun. Bueno, geldituko gea hauek hemen di pasa, itxo ingo deun minutu bat hoi labetik ateatzia, eta guantxe gatoz plateratzea. Bueno, kuadrilla, hemen txedakau, La via itxalli, ai ama, asierrearra indio gaurkoan ebai, Zei txura, A ber, osoikan ateatzen zaigun bertatikan, saiatuko naiz ni ateratzen, labanatxo bat hartu, sardezka bat ere bai, eta a ber, zemuz ateatzen zaiten hau, Hemen egon guapixat bastarra peaututa egon goia, baina guantxe ingo dugu, vuelta horrela, mikatxiz lamar, berua, ziokau, berua! Venga, hemen jarriko dut horrela, labana pasa, vuelta guztin. Bueno, aia, zemuz moldatzen aizen arrautzen mendik ateratzeko. Azpin papela daka, oire atein, biharko dugu platera jarri baino lehen ez da. A ber, aia, bai joa. Ondo badu, Badua, guain, hemen dikan inberdeuna da, hola, hartu, arrautza esai jo niñoa inberdiotena de papela gendu. A ber, artelan hau, txak, oso ondo. Vale, eta guain, bai. Listo, hau lagungarri bezala esan deu, horrela xe. Etorri honea... Vale, gio, hemen goiadaka ehar bat, gure platerko erregina eharra indeuna. Bat, bi, hirugarrena jarriko jo hemen, ezta? Horrela, vale? Eta gero, txistorra, prejitua, gazta eta guzti. Eharra indeu gauguan.
Luxuzkoa. Bai, luzuzko pintxe janik, hori bai. Bueno, jarraitu gudan nahi. Informazio eharrak ekartzen, goxatzen, eta nola ez, bezala beti laguntzen. Mila esker. Eskerrik asko, jauna. Ondo izan, agur lagunak, bihar arte. Gozatu.